Egunon eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri saionetaz gain, Gipuzkoako Foru Aldundia zartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Ariketa fisikoa egitea eta ongizate emozionala lantzeak horretan laguntzen duenez, guk hori lantzen lagunduko dizuegu saio honetan. Zer, animatzen zarete ezta? Goazen ba! Hau basurine, egun ondan hori, bueno, gaurko honetan hemen gatoz, beste egun bat, zelan ez. Eta elementu bakarra ibiliko, izango da aulki bat, eta gaurko honetan egin gobena da indarrarik eta gazik. Hau basuek, prest, ongitorri dan hori. Bueno, bazen gaurko honetan indarrarik eta getxen, eta saio hau hasiko betiko lez, behitxik eta gora, esku jarri mokorrin, hainka bat atzin, benga, bazen berotzen, astiro, astiro. Benga, aldatu. Hainkak batera, eta zuzen. Guazen binaka, bat, bi, derdira, bat, bi, erdira, oso ondo, eskukin lagundu, bi azkenak, bat, bi, guazen borobia egeitzen, aurrera, bat, bi, iru, lau, bost, guazen atzera, bat, bi, iru, lau, eta bost. Oso ondo, hainkak zabaldu, buru erdixan, ukandu gora, ba, hor, astiro, eta zabaldu hor, zabal, venga. Bi azkenak, bat, bi, oso ondo, guazen sorbaldak, oso motz, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar aldatzen dut bestera, venga, lagunduta, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortz, bederatzi, hamar. Guazen bisekin batera, bost aurrera, bat, bi, iru, lau, bost, atzera, bat, bi, iru, lau, bost, eta honengo gurutzatu, bat eskumat goitxik, bi eskerra, eskuma iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi bi askanak, eskuma, eta eskerra, benga, askatzen dugu hor, eskatu bezorrek, esku jarri mokorrin, eta gora eta bera. Oazen gora, astiro, bat, bi, iru, lau, bost. Ezker eta eskuma, bat, bi, iru, lau, eta bost. Bueno, esan duten morun, elementu bakarra, aulki hori, hartu danok aulki hori, eta guazen lan horre burutzen. Hasiko naz, beti, beti eskatzen dugu barrene, baina jarri eta bertikaltasun bat mantentzen, ez egon hor, baizik eta nahiko zuzen, hainkak jarri ondo, hori da, astiro, astiro, ingo, rotazio batzuk, eskuk alba da jarri, belarri atzin, tiraka da barik, eutzi hor eta gurutzatu apur bat. Guazen gurutzatzen, hor, hartu arnazi, ba, oso ondo, mantentzen dut, bardin, eskuk luze, bat, bi, jarraitxu, iru, beti ardatza, trinko, gogorror, eutzi, bi askanak, bale, hasikona bertatik, bertikaltasun horrekin, oinak ondo lurrikutzen, hortik eta gora, eta gogor, esku bai, bultza barrura, bat, gogor, zapalduta, bi, ba, iru, bultza, lau, bost, guazen, beste bost, bat, oso ondo, bi, iru, lau, eta azkena, bost, eskatu apur bat, beti, indar hori hainketan, gogor, bertikala galdu gabe, eta hasikoaz, borobiak egiten eskuk zuzen aurrerantz. Engo, hamar aurrera, hamar atzerantz. Benga, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi. Hamar gelditxu eta atzera. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar.
askatu, askatzen dugu, eta berri zen gau, amarra aurrera, amarra atzera. Venga, gertu hor, luzatu beso bat, luzatu ezti, ukabiak itxi, gogor, sendo, guazen, bat, bi, astiro, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, amar gelditzena, atzera, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, amar. Oso ondo, honen gobena da, ondia hasikoa zindarrarik eta egitzen, eta alba da, amarnaka edo amabinaka, bale, bakoitxe beran denporakin, benekin gota amarnaka. Amarnaka ariketak, eta hasikona hainkabisekin. Lehenengo, bost, eta bost, bat gora, bi gora, guazen, bale, bertikaltasun mantentzen, pinior edo eta laguntzen, benga, guazen, bat gora, bi gora, iru gora, lau gora, erdi hori zarratute, dirrine sartu, hor, bost, sei, lagundu beti, zazpi, guazen sortzi, ba, eta eskena, oso ondo, hau izan da lehen ariketa, alba da, alba da. Gorputzai lagundu apur bat, etorri atzerantz, kolpe, aulki horrekin lagundu, edota bizkarra zuzen da atzin, bai? Ni alnazkarri hemen, lagunduta, edota airera. Da, alegin du, ikutzen, bat gora, bisa batera, bat eta bat denbiarrenin, lagundu de bisekin. Bazen, amar, bat, ezin bada bisekin, jarraitxu bat eta bat. Jarraitxu bat eta bat, bazen, iru, lau, eutzi hor, bost, sei, zazpi, oso ondo, sortzi, behatzi, amar, bi geixa, bat, bi, oso ondo, askatzen dut, igarriko zue, erdiko lan hau, beti tirrine sartute, nahi bozue, atzin ipini, gorputzan balantzak hartu, eta hainka gora, eta ezin bada, banaka, banaka. Benga, gertu, bisak inuni, bat, ba, ba, iru hor, guazen lau, bost, sei lagunduta beti, zazpi, sortzi, behatzi, bi askanak, bat, bi, oso ondo, askatu, urrengo ariketa, bertan zian gazela, lagundu, eta nik ingot, horti eta utzi jausten, gora eta utzi jausten, erabili zila hori, gora eta utzi jausten. Gora eta utzi jausten. Ba, gertu, amar bat amabi, guazen. Bat astiro, bi, iru, lau, venga, lagundu hor. Bost, sei, zazpi, gogor, sortzi, behatzi, amar, oso ondo, mantendu eta askatu, beste amarren gau, venga, gertu hor, bo segundotan, guazen, iru, bi, bat, venga, guazen, bezuk lantzen hor, bat, bi, iru, lau, oso ondo, bost, sei gora, guazen zazpi, sortzi, bi geixa, behatzi, eta amar, oso ondo, egin dugu bi ariketa, bat, erdiko lan hau, besti bezune, eta hona zikoaz hainka lan zen. Kasu honetan, ni eskumakin hasiko naz, eskerra jarriko tondo, ardatz hori mantendukot, eta bertotik, hor, luzatzen dut, eutzi hor, eta bera. Eutzi hor, eta bera. Nahi bada hor arte, baina gogor hor, da sendo. Guazen, engot, amar eskumiaz, amar eskerraz, amar eta amar. Gertu, guazen. Bat, bertikaletik urte marik, ardatza beti trinko. Bi, guazen. Iru, nahi bada lagundute. Lau. Bost. Sei, estutu hainka hori. Ni gana, zazpi, iru askanak, sortzi, nahi ba lagundu, beheratzi, amar. Venga, eskerrea jarraian, vertikaltasun hori, bat, guazen, bi, luze, iru,
lau erakutzi horpori niri, bost, lagundu nahi bada, sei, zazpi, sortzi ezin bada, behatzi eta azkena, oso ondo, venga, jarra esan, gelditzen ahor, lagundu eskerraz eta bat, guazen, bi, ezin bada lagundu, iru, lau eta estutu hor, bost estutu goizan, guazen, sei, zazpi, iru askanak, bat, bi, iru, bestera, jarraian, guazen, bat, laguntzak inai bada, bi, astiro, iru, lau, bost, oso ondo, sei, zazpi, iru askanak, bat, bi, iru eta askana. Oso ondo, askatu, askatuko bainka horrek, eta honengo bena, bertatik eserialdi bat, nahi bada laguntzakin, ardatza zabalduko apur bat, nahiko zabali gainera, hainkak zuzenez ipini, mokorra baino zabalagoa, zabaldu eta zabaldu, puntak eta belaunak kanporantz, etorri postura egoki horretara, eta hemendik laguntzakin nahi bada, eta alba da, hor. Hortik eta gora, hemendik eta laguntzakin, bat. Hale, beste bi amarreko engau eta astiro. Artu arnaza, oazen, lagundu, bat, astiro, astiro, astiro. Bi, albo zue, dano golan, eutzi hor, eta iru, astiro, astiro, astiro. Lau, indarraga lantzen, eta ez abiadura, oazen. Bost, astiro, astiro, astiro. Sei, oso ondo, astiro. Zazpi. Sortzi. Venga, segi hor, bi azkenak. Bat. Bi eta astiro, jarraitxo ariketi eitzen. Oso ondo. Venga, askatu apur bat, urtrau bat erango. Espero urboteia hori eukitxi hortik. Eta espada. Venga, juntanok urboteia horren bile eta urtrago bat. Jarraitzuko, bigarren ariketa hori etxen. Eta bardin, punta kanporantz. Nire mokorran zabaleri hau bada. Nahita zabaldu eta zabaldu. Belauna kanporantz, bizkarra zuzen. Laguntzakin, bale? Eta alba da, hor. Kaxoi hori eutzi eta guazen gora. Bat, astiro, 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 ikutu, utzi jausten da, gora. Bi, astiro, astiro, astiro. Iru, batzen hor. Lau, astiro. Bost, venga, beste bost, guazen. Bat, gora. Bi, astiro berantz, ezin bada lagundu. Iru, lagundu berantz, lau, eta guazen bost eta askanak gora, hor, astiro, astiro, astiro beruntz, oso ondo, venga, askatu hor, donen gau, aurreko aldein dau, atzeko hori, iskio, lan hori lantzen hasikoaz, venga, gora danok, zutik, erabili aulki hori, nahi bada horma, nahi bada mai, eta kasu honetan nengot, nire ardatza mantendu, vertikaltasun hori, puntan jarri, eta punta hortatik, hor, belaune mantendu bestian pare, venga, oazen, bat, astiro, bi, iru, oso ondo, lau, bost, gogor gora, sei, zazpi, sortzi, beheratzi eta azkena, guazen. Amar, jarraitzuko benduen, bardin egitxe, nahi bada libre, hainkak parera, puntan jarri, utzi horreta, bat, gogor gora, bi, astiro, iru, lau, gogoratu beti laguntzakin aldain, bost,
gogor sei. Zazpi, hiru askanak. Bat, bi, hiru. Ei, aldaketa, ardatz aldatu, puntak, bizkarra zuzen, laguntzak nahi bada. Bat, edota, bi, guazen, hiru, astiro, astiro. Lau, hainkak parera beti, bost. Sei, ardatzik ez galdu. Zazpi, oso ondo, astiro, guazen. Bat, bi, hiru eta azkena. Ben, aldatzen dut eskerrera, gertu hor, puntan, bat, astiro, astiro. Bi, hiru, oso ondo, lau, bost. Guazen beste bost. Sei, zazpi, eutzi hor, zortzi, bi azkenak, bat, eta bi. Ben, askatzen dugu. Eta gaurko azken ariketa, bi gisa lantzen, jarrikoz, orpuk alkarrikutzen da punta kanporantz. Bale, kasu enten nengo, bi amarreko enbiarnin, bi amabosteko. Aldain laguntzakin, baina berdin. Orpuk alkarrikutzen eta punta kanporantz. Bale, lagundute, gelditzen hor, eta oso, oso puntetan. Bat, astiro, lagundu nahi bada, bi, konturatu, gorarte, iru, ardatzori galdu baik, lau, ben, hauazen. Bost, gorarte, sei, zorbaldak euki geldik, zazpi, sortzi hor, behatzi, gorarte, amar, amaika, hauazen, amabi, astiro, gorarte, amairu, amalau, gorarte, amabost, ben, beste itzuli bat, amabosteko beste itzuli bat, ben, puntak, kanporantz, orpuk alkarrikutzen, eskumokorrera edo laguntzakin, eta guazen, bat, gora, bi, nahi bada lagundu, iru, gorarte, lau, bost, oso ondo, sei, ben, estutu hor, zazpi, estutu goxan, sortzi, behatzi, amarror, ben, abeste bost, amaika, guazen, amabi goxan, amairu oso ondo, amala guai baskana, eutzi hor goxan, bat, bi, iru, lau, bost, oso ondo, askatu, igarriri hori be, ben, askatzen dut, ultrao batean nahi da benak, urrapur batean, eta luzatzen hasikoaz. Venga, hainkak ipini mokorran parin, betiko lez, hartu arnazketa lasai eta bota luze. Venga, esku kokotera, hartu lasai eta helduta, bota luze, hartu arnaza. Venga, ba, berantz, eutzi hor, bota luze, hartu tarnasi, esko bat atzetik, besti goitxik eta helduta. Venga, hartu arnasa, kanbio bestera. Oso ondo, gurutzatu, hartuta. Venga, biribildu hor. Hartu arnasa, hartu eta bota luze. Hartu lasai, bota luze. Venga, astiro gorantz, esku bizkaren jarrita. Oso ondo, venga, askatu, lodixa aurrin. Bota lasai. Venga, aldatu. Helduta. Oso ondo, askatzen dut apur bat. Hainkak zabaldu. Mokorra baino zabalagoa. Hortik gorantz.
Venga, dano gora, segi gora luzatzen, segi gora luzatzen, hartu arnazi eta... Luze, jarraitxu, luze goitxik. Segi gorantz, hartu arnazi, venga, hortik eta gora, nahita gora, hartu arnaza eta... Oso ondo, venga, aldatu, eskatu apur bat, guazen hainkekin, laguntzakin, lagundu hor, eutzi hor, kolpe, bertikaltasun hori, laguntzakin, hainka beti parera, sorbaldak beti geldik, eutzi hor, hartu lasai, bota luze, laguntzakin nahi bada, aldatu, eutzi hor, sorbaldak beti geldik, venga, askatu, hainka gurutzatu, eta astiro, bizkarra zuzen, hartu lasai eta bota luze. Igarri atzeko alde hau, hartu gorantz, aldatu, oso ondo, bueno, guazen gaurko bixak amaitzen, arnazketa bi, hainkak bateratu, hartu arnaza, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro gorantz, hartu arnaza, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro gorantz. Bueno, hau pasuek, beste saio bat, eta horren arte jarraitzu zurinekin. Kaixo berriz ere, behin ariketa fisikoa eginda, orain erlaxatu eta ongizate emozionala landuko dugu mindfulnessaren bitartez. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian bizkarra tente duzula, baina inungo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez, eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Astera goaz. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta horrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Gogoratu, ogia normalean, noiz erosten edo jasotzen duzun.
une erraza da. Itxuraz, garrantzirik gabea. Orain, hasi pentsatzen zenbat pertsonek hartu duten parte ogi hori egiteko orduan. Zure eskuetara heldu arte. Garia ere intzuen nekazaria, saltzailea, edo etxera eramaten dizun pertsona. Asko dira zuko gia jasotzeko lan egin duten pertsonak. Pertsona horietako bakoitzak istorio bat du. Inoiz ezagutuko ez duzuna. Hasi eskerrak ematen bakoitzari gaur ogia edukitzeagatik. Gozatu pertsona horiekiko sentitzen duzun esker honeko sentimendu bigun, leun
eta txeginaz. Konturatu zaitez, pertsona askok hartzen dutela parte, zu elikatu ahal izateko. Disfruta ezazu zure eskerona adieraziz pertsona horiei. Askotan, bizitza oso gogorra duten pertsona horiei. Gozatu ezazu, eskerona emanez, eta hoberena desiratuz, pertsona guzti horiei. Oroitzapeneko irudiak joaten utzi eta eskeroneko esperientziarekin gelditu. Buruan zein gorputzean. Eta argi eta garbi esperimentatzen duzun bakoitzean, eskerona esan zeure barnean. Praktika ezazu, astean zehar egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean, gorputzean, zein buruan, eskerona sentituz. Orain, begiak ireki, eta hasi poliki-poliki mugitzen. Zer moduz, lortu duzue erlasatzea, orain komeni da buelta poliki eta goxo egitea, patxadaz. Nik honela agurtuko zaituztet eta hurrengo adin berri saioan goxotasun eder honekin jasoko zaituztegu. Eskerrik asko, egun politia pasa.